Kaixo berriz ere Arduino 7, vale? Arduino 7 egia esan Arduino 6-ren oso antzekua da. Vale? Potenziometroarekin turko berdin erabili behar dugu, baina erabili beharrean LED ezberdinak pizteko, erabiliko dugu RGB LED baten kolorez berdinak egiteko. Vale? Baina oso erraza da, 7. Ariketa Arduino 6 egiteko gai izan bazarete, 7 ez dauka inongo arazorik. Vale, orduan orain, erresistentzia bat, negatibora. Vale, orain, RGB behar dut, hemen daukat. Gogoratu, beti bigarren hankadala negatibora jartzen duguna, vale? Orduan, pixkat gora jarriko dut hau, eta horrela leku edukiko dut kablea jartzeko. Eta behar dut potenziometroa. Hemen jarriko dugu, vale? Potenziometroa jarriko dugu hemen jarriko dugu negatibora, hemen jarriko dugu positibora, vale? Trampa txiki hau beti egiten dut ikaslek ez kopiatzea nahi dudanean, vale? Orduan hau egiten dut honela, eta orduan segituan ikusten ez baduzue, nik gero hemen hau honela jarriko dut, eta orduan ez dira kableak ikusten, eta norbaitek esango du, ¿por qué no me funciona? Bueno, horretik, ez dituzulako kablea jarri. Orduan, nik hau jarriko dut, A0-ra jarriko dut, ez dakit lortu duden, ez dutu lortu. Horrelaxe, hobeto. Hemen jarriko dut A0-ra, bale, eta orain, hau handitu ingo dut, jartzeko beste hirurak. Gorria 9-ra, urdina 8-ra, eta berdea 7-ra. Orduan, urdina ingo dut, eta gorria goratu RGB-ekin ari garenean bakarrik ez dugula respetatu behar gorria eta beltza mobida hori, ze horrela asko errezago ikusten da zertan zer. Bale, orduan hau listo dakagu. Jarriko dugu hemen, bale, eta orain, zenbat kolore dazkagu? Bale, gutak gau. Kolorez berdinak erakustea orduan gordenean, 7 kolore dira. Urdina, argia, berdea, horia, gorria, morea eta zuria. Bale, gehituko dugu errazago egiteko 8 bat eta da itzalite egotea. Bale, orduan, nola egingo dugu? Kodigo hartuko dugu, berriz ere, tak, testua, komentariorik ez dugu nahi, bale, eta egituko diogu, int, pot berdin 0. Bale, orduan, hemen outputak jarri behar ditugu 3. Eta dira, 9, 8 eta 7. Bale, eta orain, guazen gure Bale, orain, pot izango da. Analog read, A0. Eta listo. Orain, gogoratu, A0 hau ez dago hemen input bezala deklaratzen beharrik, analogiko guztiak input direlako. Bale, bueno, B-eko pin guztiak, B-eko pin analogiko guztiak inputak dielako. Hemen erabiliko ditugu beste batzuk output pin normalak erabiliko ditugu output analogiko bezala, bale? Baina input analogikoak, B-ekuak, beti inputak dira. Orduan, pot hau ja irakurrita daukagu, eta orduan lehen egin dugun ariketa berdina da. If pot txikiago 1024 zati 8, 128. 128, orduan, digital write, bederatzi. Bueno, ordena jongo naiz. 7 low, Ctrl C,
Ctrl V. Eta giltza. Sortzi lau, bederatzi lau. Bale. Zer gertatzen da, hurrengoa hartzen badut. Orduan, potenziometroaren irakurketa bada, 128 baino, handiago da berdina. Eta aldi berean, bada, 256 baino txikiagoa, orduan egingo duguna izango da lehenengo kolorea. Eta lehenengo kolorea da urdina. Orduan, urdina da 8. Vale. Hurrengoa. Berreunda berrogeita hamasei baino handiagoa, 384 baino txikiagoa. Kolorea urdinargia. Urdinargiak esan nahi du ez, zazpia. Hau ere piztu behar dudala. Urdina eta berdea piztu behar ditut. Hirurehun lau baino handiagoa, baina 512 baino txikiagoa bada, kolorea izango da berdea. Orduan, 8 hau, lau jarriko du. Bosteun baino handiagoa, baina 640 baino txikiagoa bada, izango da horia. Horrek esan nahi du, bederatzi hau, jai barri bargoa. Bederatzia gorria dalako. 640 baino handiagoa. Eta 778 baino txikiagoa bada, orduan gorria izango da. Bale, orduan 7 lau. 778 eta 886, eta 128 bai. Bale, 886 bada, orduan izango da morea. Morea da gorria eta urdina. Beraz, urdina ere aktibatu beharko dugu. Eta azkenik, pot bada 886 baino handiagoa, orduan jai. Bale, eta listo egongo litzateke, ez doka gehiago. Probatu dezagun, ea funtzionatzen duen. Bale, orain itzaliten barko litzateke, eta gongo gara mugitzen gutxinara ikusteko. Urdina, urdinargia, berdea, horia, gorria, morea, gutxi gora bera, arroxa ematen du gehiago, eta txuria. Bai? Hemen badago truko bat, morea bat nahi badugu urdinagoa izatea, eta da, aprobetxatuko dut gauzatxo bat azaltzeko, bale? Hau ez da beharrezko ariketa egiteko, baina azaldu entzun nahi duenak entzun dezake. Ikusten baduzue hemen, pinetako batzuk dauke lerrotxo bat, ez da minus bat, bale? Da, enearen nabardura hori besadakua, bale? Orduan, horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi duena da,
horrek irteera analogikoa eman dezakela. Eta irteera analogikoak, sarrera analogikoak gogoratu direla 0-tik 1023. Vale? Irteera analogikoak dira 0-tik 255. Orduan, zer egin dezaket? Nik hemen morea egin nahi dudanean, azken aurrekoan, jarri beharrian bederatziari digital write high edo low, jarri diezaioket analog write, eta hemen jarri 128. Orduan, piztuko da, baina erdizka. Nik ematen didanean honei, ikusten duzue morea indartsuagoa dela. Eta are gehiago, nik jartzen badiot, oraindik eta gutxiago, adibidez 74, nik esango duke pixka bat indartsuagoa dela morea, jarri ezaigun 10, ia zer gertatzen. Oso urdina atera beharko litzateke. Ikusten duzue, ja ez da ia morea, urdina da gehiago. Orduan, zer egingo dugu, gehiago emango diogu, 32. Urdin xemarra, baina bai moretzen hasita dago. 74 guztatu zei gehien. 50, ber? Azkeneko saiakera bat egingo dut, 50ekin. Bai, 50 guztatu zen. Bale? Orduan, hemen, nik orain, egingo duke behira. Hau izango litzateke zuria, morea, gorria, horia, berdea, urdin argia, urdin iluna, eta itzalita. Bale? Hala bos. Bukatu dugu hori. Horreko arte.